Enaiz epopeia zalea sekula izan. Aitor dut hala ere, Yuri Gagarinen balentria salbuespenekotzat jo izan dudala beti. Ura protagonista izan zuen gertakariaz sortutako epika nobeleskoak arreta piztu izan didala gaia aipatu izan den aldiko. Eta miretsi ere egin dudala, Valentina Vladimirovna Tereshkova lehen emakume astronauta miretsi nuen bezala. Behar bada, adintzailean harrapatu ninduelako. Haren berri jakin nuenean, unibertsoaz, munduaren jatorriaz, espazioaz eta denboraz, ezin konta ala galdera egiten izkiolako neure buruari. Behar bada, eta aipatu berri dudanaren aritik, Nikita Khrushchev, Sobiet Batasuneko agintari gorenaren hitzak, arro bezain ausartak egin zitzaizkidalako. Espazioan izan da Gagarin, eta han ez omen da jainkorik inondik ageri. Behar bada, espazioa konkistatzeko lehen urratsek Tolosan arrastoa utzi zutelako. Bertako etxe bloke garaienei Sputnik edo Spuni deitzen zaie. Bere jatorri umilak ere inspiratu ninduen, eta baita bere heriotz goiztiar guztiz mundanoak ere. Hegazkin istripuz hiltzen, espaziora atera eta 7 urte geroago. Ulises modernoaren historiak ilargira bidaia zizelkatu du herri oroimenean. Gerra hotzaren bultzadaz aurre hartutako odiseari gailendu egintzaio, eta bereziki Neil Armstrong Amerikarraren esaldiz oso eta aurrez estudiatua zedarri bilakatu dugu. It's one small step for man, one giant leap for mankind. Gagarin unkituak, orbitan zela, inork sekula ikusi gabea begiztatzen zuela, artean bizirik itzuliko zenik ere etzekiela, bat-batean eta bihotzez esandakoa gogora ekartzeko eguna da gaurkoa. Hau da edertasuna, mundutarrok, zain dezagun lurra, ez dezagun zuntzi.